niri etzait politika ezertxo ere interesatzen. Demokrazia eta zertarako balio du ba. 18 eta 35 urte bitarteko gazteen 27 politika ez zaie interesatzen edo oso gutxi interesatzen zaie. 4,2 uste dute egoera batzuetan erregimen autoritario bat demokrazia baino aukera hobea izan litekeela. Atxikimendu falta hori ez da bakarrik gazteen kontua, baina gazterik gabeko demokrazia arriskuan dagoen demokrazia da. Gizarteak demokrazian duen fedea galtzen badu, atea irekitzen die beste sistema batzuei. Eskubideak murriztu eta ahotsak isilarazten dituzten sistemei. Demokrazia ez da bakarrik bozkatzea, parte hartzea, proposatzea eta aldaketak exigitzea da. Eta horregatik, gazteen indarra eta ilusioa behar ditu defendatzeko. EITB, gizarte transformazioan ekinean.